Kaixo lagunak, eguerdion, hemen txenabel ikasi nahian, egia esan ez da errexak gitarrakin ikastia, Baina zuen taldian izenaren nahiko zaila, ez da nola nil, hil, huil, Ez que jende asko galdetzen guzku hori, nil da. Nil. Hauskatzen erresa da, idazten ja atxe bat. Ja, atxe bat zatu berde. Claro, eta guk ikastola justu aprobatu deuna, eta kosta ditzaigo, atxe horre ja nastu iteigo. Bueno, hemen txerak zuen nil taldeko bikide, Sara eta Beñat, eta ingo deus oseko xinatu, eta gero zehose abestu, ez da? Hombre, bai, claro. Hau da, saioa datorrena. Nixil lingo naiz. Bueno, lagunak, hementxe gaude, sukaldatzeko prest, eta bikote, nil, behin irakurrita gero, kosta nintzen, baina ja esan dia zuenean erresa oskatzea, Nil, oso ondo. Ez euki kontuen atxe hori eta jazta. Oso ondo, atxiak kendu inbiar dira, vale? Eta bueno, frantzesez musibiltze zatea oskatzen, inglesez bakit oso ondo, abesten dezu inglesez da dana, gaur ingo deu, krembule bat, ingo deuna da vainileakin, eta gero, finanziar. Finanziar, berezi bat, txokolatekin, garrapinatu batzuk, eta gero hemen txedazka aumenta osto gaini jartzeko txukun, eta aldi berian, ondo pasa, ez da? Zukaldatzen zemuz moldatzen zeate. Jaten hobeto, Jaten hobeto, oso gintzan. Ba, nik egiz esan da espaldi ez dutela itzen ez, hasik igual ahaztuta naduk. Gaur ikasiko deu, eta nik iguala besten da gitarra jotzen dana ikasiko. Adi launa, saio, eharra datorreta. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz pausu nundik noa ibiliko gehan, bale? Esaten dizueten bezala, krembule bat ingo deu, eta berezitasuna izango dana da, laben bukatuko deula egiten. Normalen ite da, natila batzuk bezala, gero iten dia pitxarra bota, utzi gogortzen, eta gero azukria erre. Gaurkoan ingo deuna da, hemendik banatuko ditugu gorringok, zuringotatikan. Gorringo jei, botako jo azukria, eta pixkat irabiatuko deu, eta utziko deu iskina baten, beste alde batetik inbiar deulako esne gaina, eta vainillan aroma, zuan jarri. Orduan, infusionatuko da esne gaina, botako deu gero gorringo eta azukroietara, eta behin nastuta gaunean, ontzitan jarriko deu, eta labian 100 graduta bukatuko ditugu egiten, bale? Hoi postretako bat, gero atea eta erringo ditugu, bale? Bigarrengoa, zuringoiek egingo ditugu finanziarra iteko aprobetxatu. Finanziarra iten da, hemen dakau, harto irina, armendolen irina eta azukre hautza. Nastuko ditugu zuringoekin, behin ondo nastuta azkaunian, mikroinian gurina urtuko deu, urtuta botako jo, dena nastu, eta txokolate pinporta botako izkio, barruan pinporta batzuk topatzeko. Eta hoi ingo deu molde berezi batian, beitu, hemen txedakat. Orduan, sartuko ditugu hemen bertan, eta gero, ateatzen ditugunean, zulotxe bat gehatuko zaien. Zulotxe hortan, ingo deu ganax bat sartu. Hemen dazkau, bi txokolate esnia eta txokolate beltza, ingo deuna da, esne gaina berotu, txokolate eta bota, eta ingo deuna da ganax bat, krematu. Krema hori sartuko dugu, buelta ematen deunean barruan, eta hori gutxi balitz, ingo deuna da urra bat garrapinatu azukretan, eta orduan garrapinatu bat jarriko jo berdinan. Eta hau dana freskatzeko, mendazkau, menta horriak, beti papelien uste ditugu, zeatikan ez badaude papel eze batean, segituan kiskurtzen da, xamurtzen hasten dira, xamurtzen ez, ondoratzen, ordu nola fresko mantenduko ditugu, bale? Bueno, ingo deuna da. Zemuz moldatzezate, gorringo zuringotati banatzen. Ez que zuk esan inbioena eta guk ingo. Vale. Txarto bez, ez dut uste. Ingo dezuena da. Gorringo zuringotati banatuko dituzu, bale? Ingo zuna da. Gorringoiek hementxe bota, azukriak inaztu eta irabiatu. Nik ingo detena da, esne gaina jarri vainilla esentziakin zutan. Eta zuk ingo zuna da, hemen, 3 osagai hauek naztu, beste bol batian, ingo izutena da nik. Gurina
urtutzea sartu mikrounea, eta gero ingozu, beak sobratutako zuringokin da horrenarekin, nasketa prestatu, Vale. bale? Hau sartuko deu, eta... Bale, emango xio, minutu eta 10 segundu, urtutzen juteko, eta esandakoa, zuri emango zu bola hundillo bat danan hasteko, bale? Venga, tori, hemen dakazu lanak banatuta, eta zuringok nabazu, honea botatzen jun, bale? Eta gorringok honea. Eskuakin, osea, zein bio, dapurtu eta eskuakin banatu? Nazu batitia, sekula indezu? Ez que nikin jo, baina... Nola? Txarto, Vale. izuk eta nikin Hau, puskatzia. Orduan, beti tente euki, zatik, haunari ikitzen badu, dana jungo zaigu bera. Orduan, tente euki, bai, ezin dezu eta pasa. oia, Bai, hola bai. iten dezu, behin, Vale, bi aldiz, 3 edo lau, bihar dituzunak, Vale. gorringo bertara, hau organikoa, eta zuringok Vale. launentzat, bale? Hola ikusi Kasutan beinatentzat. Gero, baina, batzutan hola nintzen dut, lehenkosan nintzen lakorretan. Beste truko badago, hola ibiltzean eta etxaion gustatzen, gorrin hartu arrautza, osoikan horrea bota, eta gero esku gorringo egin. harrapatu, eta honea Ja, bota. Ja. Aldezun, Hola, igual pixkat. nahi dezun bezala, vale? Bai, txerrekin xapur bat. Bueno, bikote, Vale, hementxe zaudete, etorri zeaten, nundikan etorri zeaten, dibatik zeatela aretxabaleta inguru hortakuak, ezta? Bai. Atxabalata, onola desatezue? Ja. Atxabalta, barkatu. Justo beinatetan nieza atxabaltakoa. Atxate bertakuak. Zina zara maixokoa eta beinat da eskoitzakua. Vale. Eta taldia osatzen dugu, purba baiarako jentia. Atxabalta, arrasate eskoitza, ara maixo. Vale. Baina ensaia eta txabaltan itzen du, eta bertako talde esan Vale, gunia bertan dakazue Hori eta da, horko hori azate. da, hori da. Bikain. Eta zenbat kide zaudete? Hemen zaudete bai gitarra jolia eta bezlaria, baina zenbat zeate danea? 6 gara. 6 zeate? Baterisa, bajua, Vale. tromboia, saxofoia, eta gutxak hori, 6. Ona. Bai, konzentrauta nago. Vale. Eta hori, gero kontzertutara batzutan aldauenetan etortzen da beste trompeta, Joseba, gurekin. Vale. Eta, hola, sebiltzen gara. Ona, ona, Bai. saxofoia, trompeta, bestia, zei irrikitan, itxok entzuteko. Ai, Bai, ama. egia Eta da- ez tezu, ekarri honea trompeta eta Claro, saxofoik eta. ezin jo jente hori dana hemen sartu. Orduan, Bai. Bueno, urrengo bateak gotxiko dugu. Hori da. Eta gero jendea gutia kontzertuta eta ikustia, ez da? Hori da. Plato handixo bat. Hemen ikutu igual. bat emango jo, jendea iberotzeko. Hori da. Hori da. Ondo. Venga, ba. Bueno, Jose, eta... Nasten pangonaz? O... Bai, zu nasten, Nasten 3 da? osagai horiek nastu, Venga, ba. ingo zuna da, emango izuet behitu hemen bat, dakaten baliatxo bat nasteko, zuk arrotzeko, eta zuk nastu inbiar dezutana, ez dezu arrotu bihar, bakarrikan naskeakin nahikoa dakau. Vale. Orduan zu goiara batekin moldatuko zea. Vale, lan Vale. esatuko ujat. Ondo. Hori de. Gero nik hau nahaztu biota zukerraken, eh? Bai, Vale. nastu eta pixkat arrotu, pixkat txuritu, Vale. vale? Pixkat hola aizia hartzen jutia, baino ez da arrotu bihar, baino bai pixkat txuritu Vale. arte. Eta, bueno, diska hortxe dakazue, Bai. bigarren diska da, ezta? Bai, hori da. Bai. Vale, noiz argitaratu ezue, noiz atera da hori... Ba, hau inginun, 2022ko ekainien, kaleratu gauen. Bai. Egixe da, badala, ja, como gure lelengoko diska, ze lelengoko EP hori, ba, azkenien guretzako proba moduko bat izen zen. Vale. 2020an atarak gauen, Bai. eta... Izan zan dana nahiko, osea, aiziak, bai, tromboia, bai, saxofoia taldera sartu zienerako jarri grabaten Vale. hasitxak ingo zen, Bai. izan zan, ez da txarra emaitza, ni nahiko posik nahu behintzat. Bai, bueno. Baina, bueno, bigarrena ja igarten da, ba, beste heldutasun badaukola, bat, beste nortasuna, gertutasun badaukola. vale, Ai. vale. Eta zergatik hor jartzen du bizi bagina bezala. Zergatik Ai. ez algea bizi gian bezala, ose? Es que, a bizi ver, bagina bezala. Ja, ez, honek apurrat historia luzia, honekin garbitxu nahike? Bai, noski, Ah, vale. zuetako da. Nik hauen mendikan getu bezkizut. Eta pandem- hauek iretzako ditu, bainat. Ah, bai. Pandemian dena, ja. gingo zela, hasi gitzen, nire etxeko garajien ensaietan. Bai. Ensai hau ezin zan, epoka hartan. Hori da. Eta... Izkutuan. Ez dakit telebistan ez leik. Bai, esan laike, ja pasada Bai, eta ez hemen da. gaude osoikan. Bai, eta bueno, pues azkenien, zan pixka surrealistia situazioa eta gebizen itzen gauza bat etorkizunera begira. Bai. Ez dakit oso ondo zera esplikau da, Bai, apuro zan- filosofikoa. Dana geldik hauen momentu baten zan gure ies itxeko modua. Vale. Ez, guretzat, bizitza momentu hortan zan hori. Dana geldi dauen Biziko bitxartien... bagina bezala, ados. Oixe. Alatabe, ez que oin pandemia ipatzea kriston perezia, muten da borden, es como... Bai, egia da. Eta nun sartu zinaten, nun ajute zinaten, nun elkarte zinaten. Leku iskutu batian, kobazulon batian, Garajien, baina menditzen. Garajian, mendilan. Bai. Bizilin agunen dako itxen gauen musiki apur bat. Bai, noiz
behitz, oza, garajia zabaldu eta zelai bat dauko bai, dauko. Bai. Hor aldamenien, eta noiz behit beixak egiten ditugu, gaizea bitxartin, Bai, behi mordo bat begira. Bai. Eta, zesate zuen, dantzan arte altzian, haiek. Kasu handirik ez zabiak. Kasu handik ez zuen iten, Katxis la mar. Bueno, eta hor, hasi zinaten, esan dezu hor, bigarrengo diska torri zan horren arira, ezta? Bai. Atea ezue diska, plazaratu ezue, holtzetan da ibilizate? Bai, eta gainera, nahiko posikaz, aurreko urtien, osea, kontzertu pilo bat emun ginun, egixe da, bagazela puntu baten, nun jentia undikon dabien taldia deskubriruten, Vale. eta, bueno, eske aukera ezberdinak urten jaku, eta eske super posigaz, horrekin. Eta adibidez, bertan, zenbat behatzi da abesti daudela usten dut, ezta? Gehiengonak inglesez dia, zenbat ingelesez, euskeraz, nola... Erdixa baino gehitxua. Iri hau gelditzen zaiko. Hor bota, eta listo dakar. Hori, inglesez, erdixa baino gehitxua hau esango nauke. Vale, pizkat txuritzeko, barkatu mostia, Inoizu pizkat aizia sartu, bale? Vale. Hola, arrotu pizkat. Vale. Baina ahi da gorputza hartzen, Bota, barkatu mostin dizutela. Ez hori, inglesez, ez dakit erdixa baino gehitxua, sei esango nauke, ez dakit Sei. esan dozemak izak, sei Bai. eta hiru olakon bat, hiru euskeraz. Sei eta Bai. hiru. Hori igual urrengo diskora begira, bai, pendiente... Baina, eske hau kontua da, azkenien, askotan galdetzen dago, eta hizkuntza eta ez dakiz zer, eta nik askotan esan izen dut, melodixa bat sortu dauenien edo sortu dutenien, bai. izen da, como melodixa horrek eraman nau hizkuntza batera itxera edo beste batera. Karo. Eta holan suertatu da. Bai, Baina, bai. datorren diskarako ja ideia desente da euskeraz. Orden Hori da. ikuste kantu gehiago euskeraz kongo diezela. Bikain. Eta adibidez, kantu hau guztiak, nola zehazte dituzue? Zenek zehazten du ingelesez abestuko dan, zenek komposatzen du, nola egiten dezue guztia? Bale, guain jarraitu nazten, da nik ungo naiz botatzen. Suabe, bale? Guain suabe. Komposizioa orokorrien izaten da... Hori da, suabe. Orokorrien komposizioetan eta izaten da, zarak ekartzen dau kantu baten, batzutan nahiko garatuta, batzutan ez, osea, batzutan kantua basikamente osorik, eta bueno, hau izan bida holan, saratu zuen instrumentuak. Bai, batzutan da zurrun hau da, Eta beste batzutan da, igual, zatitxo bat, esalditxo bat, eta bueno, aberremendik zer garatzen duen danon artien. Asko mareatzen izue zara, asko mantentzen beraku. duzu indakoa. Badakizu ze pasetan dan. A ber, ze gertatzen dan hor. Nik batzutan igual, erundotela ideia bat, Bai. eta esan dut ziotela, hau izen bida super, behin izen zan, hau izen Bai. bida super sexy, hau da super, eta errebente nik naukon ritmo bat, super apala, super lentua, goxua, eta honek hasi zian, triki, ja, rio, funky ritmoak itxen, eta ez dakiz Eta zertan, zuek, nik zuzen eukana Bai, buruan bai, guzti goitxera. zagatu du, ezta? Bai. Ala izateia gauza gehiago esan. Bueno, hau ikusi zu, bez pare bota detonea, beti, arrautzekin da ibiltze ganean, arrautza salen bat edo erori bada, bazpare, bidea bota ona. ite du. Adibidez zuringuan, errexo dia topatzia. Zeratikan zuringuan ikusiten dia. Ja. Beste aldean balin badaude, bai, baina korringoan azpin gelditzen bazaizu, batzutan ez dezu Ja. ikusten. Orduan garrantzitsua da, beti, iragaztia, bale? Vale. Eta gero, hau betu zer erraza, Nazketa indeu, beteko itugu, eta laberatu. Eta ez da beste truko ikan. Kusiko zuze gauza goxu eta xamurra gelditukoan. Hiru geha, baina norbaiten bi jango ditu ez da. Seguro, bai. Bi baino beto lau. Hori. Raitu behar dugu. Betu hemen, pare bat gauzein behar ditugu. Bat, finanziertxo hauek bete eta labea sartu. Betetzeko, hori biliko zea pixkat triskantzakin. Bueno, vale. Emango izut, mangatxo bat, eta mangau txukun ibiltzeko, normalien boltxo bat edo zeu balimakazu borobila, lagungarri bezala egiten da, hau sartzen dugu bertan, hola egiten dugu, eta gero, sartzen dezu lasai nazketa guztia bertan, bale? Venga. Hoi, zure kontu, mingaina bat emango izut, dana ondo harrapatzeko, bale? Ados. Bale, oso ondo. Ta zuri jarriko izut boltxo baten ganaxa prestatzen. Vale. Ingo izutena da nik esne gaina berotu, bertara bota, eta gero zu xoabe ibiliko zea, bale? Vale. Botakoet, bertara, eta itxuin biharko zu pixka berotzia, bale? Bueno, eta aldi berien, baso ze kontau, bale? Bueno, basuk esan. Bale. Zubin berba zeni kontzentrautan hau. Vale. Kanta bingo, ditxardiet, geno. Bota bertxua. Bueno, eta ber, Sara, kontau iguzu. Nun dakazue kontzertuko, nundi noa ibiliko zeateu da berri hontan, baldakazue zerbait lotuta? Gabiz gauzatxuekin, egixe da buruz ez dakitxetela datak. Nun behiratu bihar deu, sare sozialen eta... Eske lotzia da, namuten Instagramen Nil Instagramen, jarri hori da. Nil Banda. Nil. Kusi, hori asko Atxekin, N-H-I, bota.
Instagramen dugu Nil Band. Nil Band, Nil taldea jartzia Bai, bezala, bai. jarregabalako inglesez, bere momentuen idea Bai. hona pentsau jakulako. Eta jente asko uste dut taldean izena dala, Nil Band. Ja, Eta... la banda de Nil. Maesta. Ya está. Bai. Bueno, hau beitu, irakiten dago, Vale. irakin du, bertara botako deu, Eta baina horren- gauzat esango zu, beitu, hau, garrantzitsua da, geldikan utzi pixkat, berotasuna txokolatian barroaino Vale. sartzeko. Oseatik, askotan, azten geha azkarregin moitzen, eta berotasun hori barroa iritsi baino ostu indeu. Sopa nola ostutzea. Bueltak ematen, no? Ja, bai. Orduan, utzi nazu hola, minututxo bat, Vale. eta gero hasi suabe, honek ez diozu aizia sartu behar, bale? Bakarri naztu eta ligatu Vale. behar du, Vale. bale? Bueno, eta aldizkoan, kolaborazioak ere bai izan dituzu, ez da? Bai, eukideu suertia... Eldu bainat. Bai, hau zabaltzeko. Bai, ikusilat. Eukideu suertia, bueno, Lider Nandori, Liderreko abeslariai komentatu zotzegun, bere Bai. momentuen, eta ia abestixa entzun barik baietz esan guzkun. Bai, Eta esan otzen, baina entzun abestixa, igual ejatzu guztetan, gero. Hau hemen zenbateraino, hau tapateraino bai edo... Bai, ia goina, hori finantzier bada, eta nola ez dakan altzatzeko eserre, eta ere bai, irina gutxi, da, pixkat altzako da, baina hor geldituko da, orduan, Vale, hola vale, xebete, vale. eta listo. Gaur soberan dakau hor, eta berez gehiontzako iritsiko zitzaigun. Vale. Baina aldeuna da, soberan dakaunean, gero gainuntzeko dana molde baten sartu, eta, venga, dana barroa, hori da. Beitu, oso ondo, eta guain ingozuna da, beitu, hola, jun Txiki, nazten, txiki. bai, mueltaka, mantxo, Vale. vale? Zure kontu, ikusi ja ze brillito ateratzen nahi zaion, hori da ona. Bueno, ez dakit zertan egin mostu indizutela. Hori kolaborazioena. Vale, hori da. Eukidugu Lider Nando abesti baten kolaboratzen, gero Joseba Aparicio trompetista, Ona, eta gero Mikel Etxaburu idazliak, ondarrutarrak, Bai. idatzi, bueno, berez itxiguzkun, berak idatzitako liburu bat, eta esan guzkun, hartu hemendik gurozuena. Beramai dedikautako liburu bat esan, Alzheimerran inguruen, eta hortik atara gauen Google-eta bat, gero joko buena. Bai, hori da. Eta orduan beha kolaboratzen dure bai, holtza gainetan eba ikusiko dugu, hauetako bat. Joseba bai. Joseba bai. Joseba Askotan esan etortzen duzunen da. ja nervioso garri naiz, Zer egin odonekin? Nervioso garri naiz, Joseba Joseba esan eta? duzunean. Vale, hori oso ondo. Nere kontu, otgailuan sartuko eta gero beteko deu. Perfecto. Hoi, hemen jarri. Kontuz, kontuz, bai, bai dantzan dabil. Beitu, lagunduko jizut nik bestela. Igandik heldu eta nik Bai, hemendik. hobe, Ba, hobe. bi eta hiru, guazen. Venga. Iepala. Vale, hoi barroa Ba, sartu. zehose- Ez zio kuidoika, hemen danak sekak soluzioa, Eta horrela xe, ezin hobe gehatuek. Vale. Eta, orduan, a ber, haizinaten agotatzen. Hori, Joseba jungo dala orduan, ez da? Bai, Joseba askotan etortzen da. Bai. Azken aldixan aldauen danetan etortzen da gurekin. Eta, gu superposigaz, osea, Bai, Bai, ezta? bai, bai. beste nivel bat emuten zat aldiai. Bai. Eta gainontzekuak okerespan hau normalien ez behintzat. Ez. Eurak nahi izen ezkero, egunen baten kolaboretia, gu... Zuek irikita zaudete. Bai. Vale, hemen gauza tindet pixkat liada. Finantzio irroiek sartu biharko zian labian pixkat temperaturo gehiogekin. Baina ingo deuna da, guantxe bukatzen dianian iten krenbuliak ateako ditugu eta emango jo pixkat temperatura gehiago, bale? Vale. Venga, oso ondo. Hori? Honek pompatxuek dauko, ez dakit hori ondo dauen. Ez, ondo dago. Berez, ez da honena, osea hori adibidez gau da ganaxa, badekizu zertako erabiltzen da nago asko? Trufa bat bezala da. Ah, vale. Eta bonboian barrutan daola sartzeko. Ja. Orduan, beti, gio usten dugu reposuan, kolpe batzuk emate xio, eta aizi hori ateiten dugu. Zerratikan, bonboian barruan aizia sartzen badeu, aiziak azkenian kontaminatu diteu. Eta gauza ez egoki jaten emoten dio. Azkenian aizi gabe da honean gauza gehiago irauten dio. Orduan, baina bueno, hola da kasu, ja bikaina indezu, behitu ze Bai. brillante eta xamurra gelditu dan, Vale. eta ostutzen utzi behar deu, gero jartzeko finanziaren barruan, bale? Vale. Bueno, eta taldian estilua. O ja bazenek ite nola izango zen, o pixkare bai moldatzen junda, o nola izan da historia? Hori honek kontau daizela. bueno, Honek kontau daizela. Osa, taldian sorrera edo izen zen, Axel da taldeko bateri jolia. Axel da bisok kontzertu bat ikusten ginguzela, justo komento goen, boa, tal, imiko hauke talde bat, estiloa zeozer komento goen, baina, bueno, esaten goen, jo, a ber, neska bate kantauta pianua joko balau ideal, izango litzak ez, dakiz zer, da seginen geure artien, ba, a ber, zein fitxa hau zeinez, bajua zeinek, eta, ba... Managerrak zu esate, bai. Managerra Axel da. Managerra zela, bale. Ez baina gero benetan gube Bai, gure eta? ardura duna. Bai. Eta... Bai.
Eta hori, Axelekin justo, bueno, venga, zu arduratu kantante bat topatziaz, eta ni bajista bat, eta hola, zikin, eta nik fitxau naben zara. Vale. Eta Axelek fitxauen Xabi, bajistia. Eta ziginen lokaldien kantuak sortzen, eta estilua etzan oso eser finkatutakoa, edo inbio olako gauza bat, zan juntau, eta ideak... Sentitzen desuna pixkatatea, eta... Bai, hombre, basaukogun referentzia potolo bat zala Morgan taldia bazan referentzia handi bat. Baina egixe da gero, ja elkartzen zaren ninen lokalien eta azten die beste gauza batzuk sortzen. Budio gabe. Eta adibidez, taldian izena nola sortu zan? Nil, osea, nundik handator, eta H hori, nundik hanatea da H hori. Zertako existitzeu H horiek? Nik ez dut lertzen, osea, H horiek, ez bai hauskatzen zertako existitzeu. Nime batzutan igual epetzea dute, baina. Ez, izenen kontua oso zaila da, azkenien, eta topau jozu gainera, izen bat ondikon ez dauena asignauta talde bateri, eta izen motzen bile gebizen, bebai, eta... Brainstorming bat ingo, zerrenda bat, aukera posible askokin, batzuk oso txarrak, eta beste batzuk ezain txarrako, bueno. Eixo gustau jakunak behintzat, ez dakit oso onda da izena. Eta zer nundik handator Nil hori, zertan datza? Bota emea, eta ja utziko dugu ostutzen ja mangan, ja hola prestatuta utziko dugu geroko. Pare bat, Nilo errekatik izen ote zitzeken, gero gustot Katalan izen katalana da, bai da. Pertsona izena bai da. Eta izen zan hori, lehenko momentutik, soinu aldetik, gustau jakun. Geixau esan nahi xa baino, nahi xa bai. Ta holan geratu da. Ez que ez dauko esplikazio larri. Hola geratu da. Claro, ez que zu esan dezunare bai. Ze ez da bat ere erresa aukeratzia zer izen jarri, ze emateu, ia betirako dala. Gio aldatzia oso zaila da. Eta aldatzia emateu talde saldatu behar dezula. O emateu ja gero izten dezu talde hori, eta hor gelditzen dia danak, ez da? Eta gaina gaur egun, osea, topetako izen bat ondikon ez dauena jarritxa, guk ustot sartu bitzela interneten, topetan edozein bazterretan agertzen zazen. ¡Barrabaja 007. Izen be, Nil N-I-L jarri gauen eta ez dakit zuponez batzuko. Hauen Spotify. Baina da, Nil taldea. Eta orduan, gero interneten Nil Band, no? Katxit la mar. Ingelesentzako, ez da? Bai, baina jentiak argi eukide izen Nil garela. Nil da. Nil utzik baino atxekin, vale? Bueno, hementxe gaude, aurreatu dugu ila dana, barrundazkau krenbuliak, barrundazkau finanzierrak, hemen dakau txokolatiare bai. Bueno, babagoaz erreportaia ikustea, zuen etxetik ez oso urruti, arrasatea, ikusiko zue errastiko ogiak, eta gaurkuan, galleta bikainak indizkue. Guazen ikustea. Kaixo guztioi, Xabi, Malen eta Naiara gara, arrasaten gaudai, errastiko ogia proiektua dugu, eta gaur txai gaietak nola egiten dugun erakutsiko dizuegu. Bueno, guaz egitzen goindala 4 urte inguru, eta izan zen, Xabi eta niri, familian beti gustau izan jaku ondo jatia, elikadura zaintzia eta produktu osasuntsuak eta ekologikoak jatia, ez? Ni makrobiotikako irakaslea nintzen, kontsulta makrobiotikoak egiten nituen, eta Xabiri, betidanik gustau izan jako okintza, izan be, bere txien, bera mamak beti egin izan daue ogisa baita bernarako eta saltzeko. Orduen, bi gauzak batuta sortu gauen errastiko ogia. Gure proiektua ogi ekologikoak hasi gauen, irin integral barietate ezberdinak erabiltzen ditugu, eta hartzidura luzeko ogisak diez, ama horiaz eta legami ekologikoa zitzen ditugu. Ogisa egurrezko laba artisagonetan itzen dugu, eta horbe bai itzen dugu gozo gintza. Bereziki pastak eta madalenak. Kontatu dizuegu gure historioa, eta orain txai gaietan errezeta egingo dugu. Gaietak itxeko, honek diez erabiliko ditugun osagaiak, koko azukarra, arrautza, gurina, irin integrala, txai espezia eta bikarbonatoa.
Errezetan pausuak onakoak izango die, lehenengo arrautza irabiatuko koko azukarraz. Galleta esotiko bat sortu nahi nauen, eta ni espezia salianaz, da orduen txai espezia asko guztetan jat, eta horregatik sortu nahen galleta, eta gero aparte koko azukria bai oso gusto berezia muten dutza galletai. Gurina gaineratuko, gero ostian irina, txai espezia eta bikarbonatua, eta dana nahaztuko. Oindala 2 urte, jasotzen zitsugun kurtsa biziklatuekin, petzago benitxia opari otoarrak. Da ideia bat, jendeai guzteta jakona, berezixa, eta aparte apaintzen ditugu baserrixan ditugun loriekin. Otarra horretan normalien jartzen dugu ogixak, kosuak eta lorak. Hemen dauko galleta masa eta oinaziko gara amasatzen eta forma ematen. Nik errezetak normalien errezeta tradizionalak hartzen ditut eta horreik nire gustoko ditudan osagaiekin birmoldatzen ditut. Goxuak gozotzeko, guzteta jate erabiltzia gozo naturalak, bai frutatik, gero erabiltzen dut panela, koko azukarra, xilitola, agave siropia asko guztetan jat, eta horretaz aparte bai gurina erabili biherrien beti, gustatzen jate bai erabiltzia fruitu lehorren mantekila, eta baita almendra irina, eta beti erabiltzen dut irin integrala, bai garixana edo bestela espeltana. Guztetan jatitxia gozo gintza bat nutritiboa, elikatzen dauena. Gero gozo kantitatea bai asko murrizten dut, erdira edo apurtxo bat geixaura. Eta bezeroak eskertzen daue. Orain galletak zeiatzen ditugu, ikutu berezitxo bat emateko pastai, eta labera sartuko ditugu segitxuan. Galletak labanda zen bitxartian, azalduko zuet gure produktuak zeintzu diren. Hemen ditugu ogixak, eta baridade ezberdinakoak ditugu. Eta gero hemen dauko, oin garizuma garaian, aita edo amapuntakoak beraien besoetakoei oparitzen dieten opilbetia. Eta da, txorixoz eta arrautzez osatutako opila. Eta gure baiaran deitzen da karapaixoa. Hemen ditugu gure pasta integralak, txokolatezko granola, hemen espeltazko madalena integralak, ahabi mufinak eta banana ogia, txai tarta veganoa, eta hemen sagar tarta eta gazta tarta. Gure salmenta zuzena errastiko baserrien daukeu, baina bereziki itxen dugu saltokietara. Deba goieneko herri ezberdinetan saltzen ditugu gure produktuak. Eta gero azoka berezietan ere aurkitu gaitzakezue. Galletaia prest ditugu, ateako ditugu, eta oin xilitol birrinduaz pixkat glaseatuko ditugu. Joseba, hemen ditugu txai galletak inberri, eta gure produktuak ikusi nahi badituzue, erosi, errastiko baserri xangaz, edo bestela sare sozialetan aurkituko gaituzue errastiko ogia moruen. Agur! Ai, amaz, galleta goxuak, lagunak, bezarka da hondi bat, eta horrela jarraitu gauza sano-sanoak egiten, hoi bai, galletak, ez egunero jateko goizta gauen, baina noiz binka, jani mierdia goxo puntua gorputza izartu inbertza jo, ezta? Ez alda. Nik hemen, garrapinatu egiten hasiko naiz, azukrea botakoet, urtanto bat, eta hau, burbuliatzen azteanian, jarraian botako dituk urrak, eta hasiko naiz hor, garrapinatu egiten. Eta bitartian, irrikitan gaude, gudanok, zuei entzuteko. Bota, nola esan dezue, abestian izena? Astu baino lehen. Astu baino lehen. Bota, astu baino lehen. Ba. Behin eta berriz begiratzen duzu argazki bilduma. Idatzi maite dituzunen izenak ta gorde barruan. Urruntzen ari direnei ezer leporatu gabe. Urruntzen doaz galderak, baina nor da haien jabe.
oraingoan inork ez du beste bat eskatuko. Lumak hasita besota bizkarrean gogoratuz oraindik ere egan egiteko gaizarela urruntzen ari direnei zer leporatu gabe urruntzen doaz galderak baina nor da haien jabe azken negaldirako prest eta oraingoan inork ez du beste bat azken negaldirako prest eta oraingoan inork ez du beste bat eskatuko. Ole, bikote, hemen harrapatu joa zua azukriak ikendu biarte posteko emateko. Earra, barro-barroaino eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Baina utzi hor aparatu eta hau iten hasi bihar jarraitu. A ver. Ze ona, nola sartzean barroaino, zea botzago zuak azun zara. Eskerrik asko. Zorionak, eskerrik asko zuri, abeste datika. Joe. Beitu, hemen txein naiz, garrapinatuak egiten. Beitu, ze usaila egiten Hone ateatzen dauko, hemen. kalietan egoten diezenan Bai, perilla gaude, ezta? Beitu, hemen gauzatin behar dezue. Beitu, azukre hartu, hola, kapatxoa bota behar dezu, Vale, eta gero, soplete martxan jarriko deu, eta herringo ditugu, bale? vale. Horrela xingo zu. Eta ik, ja, finantziarak nola iasi zeniten, vale. ik bukatuko ditu. Beitu, zetxukunak, Aterako dituko horrela, ingo jok, zulotxo bat hemen, Iepa, hori zineiz despistatu. Ingo jok, zulotxo bat mangatxo horrei, Bai. eta sartuko jok, hemen bertan. Bitu, kolori hartzen da izan, eta hemen usaitu indet. Ai, ama. Hemen, huelta eta huelta, guain, hau, gorra gelditu arte. Vale. Oso ondo. Bueno, egila esan, ze goxua, ze harra, bakarrikan aldezu iribi, baina hor jata trompeta eta saxofona eta histori sartuta ja, eharra montatu behar dezuena zuek, Karo, hau da formatu akustikoen. Formatu akustikoan. Gero taldien, lehen ez dugu esan, baina bixer egongo gare Portugaleten jotzen, Bai. STR-ko lagunekin batera. Bihar bertan, Bai. Ze ona, ahi. Eta gero datorren azien Donostin, Realearenako Keller gunea. Reala partidan aurretik, hortxe Ona, Keller gunia, eharra juten, aizarea semiak ingaina, ikusiko gea. Bai. Batorri, horan dano ikusiko guztu. Ze ona, zeatikan Rayon kontra garakala uste, to, ezta? Bai. Vale. kontroletan. Vale, asunto da, hor dago Keller gunia, eta horre hoten dia, en toro mekaniko, salto, en minifutboli naturala, eta orduan area jutezea, umia berta sartzen dia, Toro mekaniko momentu bat lasai uste izue. Umiantzatu zuretzat, sí. Nik guztua guentan ez dira guztien umiantzako akarri da. Ai, ama, baina bai, leku eharra da egila esan, bai? Eta kontzertuak jote jaur zuzenian da, horre hongo zate. Ona. Eta ilusioa gaina berezitxe itxen guzku, jo, Realearen Bai, leku lan. Guri, igual aseli gehiago, taldeko bat erixako liai, futbol salia data. Claro. Bueno, posi, kala Zuek jatik. seguru ondo. Bueno, nola zoazte, abeitu soplete emango izutor, iteko historia, Baitu, homnei, eman bertzaio hemen ona, hau ona, eta zanpatu. Vale. Eta kunbi hartzea, beitu horrela, erre bildurri gabe, baino kontu zatikan hor, batzutan gelditzen da zua martxan. Vale. Ordun, zuak hartu iten bai zuzua, itxalduin behar dezu. Vale? Txistu ez bota. Bezu Vale? guztios, baina... Txistu ez bota. Nitaz fiau bizatzen. Bai, urre, bildurri gabe. Jun, pixkanaka margotzen jungo bazina bezala, vale? Bueno, bikote, eta lehendabiziko kontzertuak, goratzaldezue. Zer horretzapen da, hori, lehenengoa beti goratzea, ez da? Baina lehenengoa izen zan... Bat ofiziala ondikan etzana izen zan lelengua, ez?
diskua atara aurretik ingauen bat, txabaltako kuarteleko, hori begolko me espliko, mira, Bai. kuarteleko egunien, kuartela da, lehen guardia zoian kuartela sana, Bai. baina baino hor da, musika talde danen entzaietako lokalak. Vale. Zautuan biztalek rendagon bezala, hola, Ba, hori da, zabaleku hori da. bat, zaute zue? Niri me suena, bai. Zarautzekoan ikaz. Vale. Eta hori, horri txendu urtero egiten dugu egun bat kontzertuekin eta hori, horri gauen lehengo kontzertua. Bai da kala gutxi, horrela erabili. Vale. Bota. Diskua atara aurretik, ingauen lehengo kontzertua. Hortxe bertan. Eta ikusi, hor de hecho ondikan, Lia eta Aitor, saxofoia eta tromboia, etzien taldeki de ondikan. Osea, sartzen hasitxa zen, baina kontzertu Baina guen eta guandik bien jo. barruan. Eta gero ja hurrengoa bai, zen zan. Gero ja ondo aurkeztu Hori gauen, da. antzoki baten, eskoitzan. Hori da. Bikain. Eta bueno, eta kontzertu hori ze, nerbio asko, holtza jozinatenia, nola izan zan hori? Hori izan zen proba moduko bat, karo, etorri zan, akortan etorri zala jente pillo bat, Bai. ze pixkat gentiak kriston intrigia zauken. Bai, gure inguruko jente... Eta honek zein biau, eta orduan jente ez bete zan lekua, eta egixe da, ointxe atzera begira apur bat, bueno, nahiko berde egingo zen. Baina ordutik uste dut evoluzio hau dagoela pillo bat, eta oin... Hoiza izatetzaten, jun bazan norbait ez bazitzaion gustau, berriro tarteko. errepikatu alda, Ez, baina hori izen zan ja, oindala 2008 zen izen da. 2008. Orduan imagina ordutik, zenbat aldatu diotzen gauzak, eta... Asko aldatu da zuen musika motare bai, edo... Bueno, osea, a ber, bi disko atara ditugu, ez dauku beratzi diskoko traiektu isa bat, orduen, aldatu da, zehose bai, baina... Baina nik uste dut pixkat, zelan zaten da, madura oin joguela, osea... Bai. Azten egia danok, ez da? Azten gari. Zorionez, zoritxarrez, baina danok Hori da. horaka. Ondo. Bueno, hau ingo zuen, behitu, Guandikan gogorrantzea daude. Eta gaina karamelua daka, guandikan pixkat berua, orduan. Ingoekena de kontuz hartu, bainat, Vale. eta bakoitzai bat jarriko jokertitan, bale? Hola, hartu. No, kontuz karamelo bero, betu urtu iteu txokolatia da ana, Vale, bai ikusten. Baina hola jarri, eta listo. Eta hemen ere bai, betu, jarriko jo pare bat erdin horrela. La indegula, ez da? Vale. Egia esan, betu gaina guen beruan, ez dauda ingo xuak. Baina ostutzen dianian, ze gauza hona dan garrapinatua, Bai. Oh. Almendrak. Eta esan desuna, feriko karamelo erre usaiao, Ja. Ondo, eta guain, hau sartzeko, ingozuna da betu, hau nola zelako, horrakatu zaizun, Bai. ingozu zulotxo bat, bi urren onduan, eta gero jarriko jozu, hola, loretxo Vale. bat, bale? Zure kontu. lo Eta ike bai, a ber si, abin daude, bat, bi, hiru, zutzako, Bestela. eta ik Batzui bai, erdilei batzui jarri ez. jo, Venga, oidek, vale. erdilei jarri. Habe, barritza botako ditugu, eta listo. Vale. Bueno, eta zue bilok, txikitatik ja musikeroak izan zeate, edo noiz hasia zuen grina hori musikerua? Bai, nik uste dut, ni behintzat, uste dut zarabe baietz. Txikitatik... Nori, musika eskolan hasiko nintzen, aztakit, noiz, gazte-gaztetan, 8 urtekin, ez dakit zein izan adina horrazteko, Ja. hasi leikenien hortxe. Hortxe. Bai. Eta hori, noiz bet gurasuek eta esan da, hasi nintzela hor, lagunak apunto biesielako, edo nik neugolako, ez Osea, ez etxian musikeroak dialako edo hola, Bai. Aitza Aita musikalista da, bai. Baina, bai. gara, karo, Bai, Txistularitza. aita erreferentia eta beti aita ikurra izate txikitan, ez da? Bai. Ondo. Neue oso txikitxotatik, osea, 8 urtekin ja... De bai solfeon hasi zinean edo non? Bai, biolina jotzen, eta... Osea, gero beti abez batzan. Aramaitxon egixe da daula kriston musika saletak. Bai. Ba, proportzioa begiratu ezkero, izango da... Jente asko dau. Bai, Idoia Zurmendi aramaixokoa da, bai. Bai, Eta Nivela da, jente asko dau. eta gaina nivela, ez da? Ondo. Beitu, hau ja hasi diagortzen, ditu. Hasi diagortzen. Alde zu probatu bat, Bai, ni bai, holaxe. ni Venga, bai. heldu jo. Egia esan ze gauza hona dan. Ai, erreten da, sapur bat, Pika biguna dago, txatikan ustutzeanian, hobeto geldituko. Dau superona. Garra dago, bai. Ba, mitxe gelditzek aurra jaten, ze, galdera pare bat gehien goizuet. Bueno, orduan, argita garbi usteko, nun egon gozate bihar? Bitxerre egongo gare Portugaleten, STR-kuekin batera, Portugaleteko merkatuan. Eta datorren hastien, Errealearenan. Errealearenako Vale. Gio, webgunean. nun gehiago o nun ikusi aldeu, zueto batzeko nin, N-H-I, nil. Elde, L. bai, L, nil, ja liatzen nahi nintzen. Nil, nun nola topatuko nil,
Taldea ez. Nil Band. Band. Nil Band Instagramen. Nola idaztea band? Band, B-A-N-D. Vale, eskerrik asko. Banda. Vale. Banda, banda. Eta horre bai jarriko zue, udaren eta udazkenien da nundik noa ibiliko zeaten. Hor goi ez dana esaten, da gure komunikabide nagusixa. Bikain, vale. Eta YouTubeen bai, Eta bai, jutene bai. Hori da, hori da, ontxe ataitzuko bideo batzuk. Hori da. Bai, Bai. Zuzeneko batekuak eta... Bideoklipak. Bai. Edo bideotxo batzuk, ozera Bai. batea dezuena. Zuzeneko sesio moduko bat, Hori holan da. goxo-goxo, zutondo onduen, ez da gize, así que... Zeona, egile Bai. esan, holako gautzakin da, holako musikeruakin, zutonduan, ezin hobe, hola, kioz gaina sukaldari batekin, bai. Bueno, bikote, azteko eta behin, mila eskerretortzatik, Zeuri. ohore bat, Zeuri, eta gonbidapenatik. jarraitu arrakastan, goxatzen, eta goxatu arazten. Mila esker. Mila esker zuei. Aio lagunak. Ade ba. Ian arte.